Eraztun Morea. Gaur, Eraztun Morean ezagutuko dugun kirolaria, Alice Coachman. Aurra zela gustuko zuen korrika eta jauzi egitea. Ez zioten uzten azpiegitura publikoak erabiltzen beltza zelako. Hortaz, errepide zikinetan hasi zen korrika. Berak egiten zituen gainditu beharreko hesiak. Eta korrika oinutsik egiten zuen. Etxean ere ez zuten nahi horretan aritzerik, baina ezin izan zuten Coachmanen grina apaldu. Lehen Olimpiar Jokoak 1948koak izan zituen. Urrezko domina irabazi zuen altuera jauzian. Emakumezko batek lehen domina irabazi eta 48 urtera lortu zuen emakume beltz batek balentria hori. Ikur bilakatu zen beltzentzat.